equipo. Nire izena joan da, Hernaniko kirolegiko begirala naiz. Eta gaurko honetan zehozer diferente ekarri dizuet, erronka txiki bat ekartzen dizuet, etxean praktikatu dezazuen, da poliki-poliki ateratzen zaizuen. Erronka pixka bat zaila da, baina bueno, pazientziarekin eta poliki-poliki praktikatzen aterako da. Vale? Erronkan ze izango dan? Oso erresa. Belauneko jarriko gara. Hankak, ipurdia taloietan apoiatuak. Eta, egin behar deguna da, impulso txiki bat emanez, eskurikan erabili gabe, hau da, eskuak lurren apoiatu gabe, impulso bat emanez, eta bi hankak batera momentu batean airean egonda, hankak apoiatzea. Bale? Zer txiki bat egingo dizuet, demostrazio txiki bat egingo dizuet. Bale? Orduan, jarriko gara, belauneko, ipurdiak taloietan eserita, eta hemendikan abdomena ondo estutuz, bale? Potentzi pixka behar dugu, eh? Hau da, impulso txiki bat emanez, gora igo arte. Bale, ekipo? Kontutan eduki behar deguna da, honek ez du balio. Hau da. Bale, momentu batean egon behar dute bi hankak denbora guztian airean. Hau da, salto txiki bat emanez. Hora! Eta aigo. Bale? Lasai, praktikatu, eta aterako zaizue. Garrantzitsua, esan bezala, gure abdomena gogortuta egotea, bale? Fuerte estututa egotea, eta potentzia askorekin arranka bat ematea. Gogoratu, bi hankak egon behar dutela momentu batean, bi hankak airean egon behar dutela. Bale? Gogoratu, honek, ez dula balio, honek ez dit balio, eh? Bale, belauneko gaude. Eta, impulso txiki batekin. Gora. Gora egipo, espero dut etxean praktikatzea asko. Poliki-poliki ateratzea. Eta gogoratu, mugitu etxean.